Zara dioen bezala, ura bere bidean doa. Goi mendietako urxirripa, kanpo emaliz ibaitu da. Garik ez, jarri urei, utzi libre, ditu Euskal Herrin, elkarlanen esku hartuz urratsak emateko unea da. Ezinbestekoa da, elkarrekin aurrera itea, ziklo berri eta ilusionagarrie irikitzeko. Eta bide hontan herritarrok protagonista izan behar dugu. Demokratikoa eta unibertsala dan eskubide batekiko atxikimendu biltzen gaitu hemen. Erabakitzeko eskubidekiko atxikimenduk alegie. Norbeak etorkizunei proposaleizken proiektutatik haratago pentsatzen deu posible dala eta beharrezko ere bai eskubide hau gauzatzea biderauko don ekimen kolektibok bultzatzea. Iaz esan gendun da urten esaten jarraitzen deu. Hauxe da aldarrikatzen deuna. Herri gisa gure etorkizuna erabakitzeko eskubidea deula, erabaki hartzea herritarroi dagokiula eta herritarron garaia dela. Inor mendean hartu nahi, etorkizuna hautatu ez beste. Aldezagun bidea gure esku dagota, Milaka lagun oinez eskutik oratuta, jende zorian zua, herri libre batean, herri libre batean. Erabakitzeko eskubideen aldeko aurtengo erronka nagusi beraz, ekainen 20 hiriburutan hautestontzei erraldoiak eraikitza izango da. Baina lanen gaurtik hasi behar dugu. Eta gu ia zaldibin, lehenengo oiala betetzen aigea. Hasiera 6 launek atxikimendu emanez hasi dugu. Eta jarraian jungo gea betetzen. Zaldibin, 20 oialdazkeu printzipioz betetzeko. Horrek nahi du esan, gutxinez 200 atxikimendu imait jeula. Gehiago ite maiteu, asko zobe. Baina, helburu izan behar do, apirilien 25 alba da, 20 oialak beteta eukitzea. Bidea gure esku dagota, milaka lagun oinez eskutik oratuta,